Iragana gara, izan ziren horiek etorkizunean ere izateko. Oraina gara, iragana izango garelako. Apirilaren 26, Gernika. Apirilaren 26, geroa. Gezurrekin bombardatu digute, garaien historiarekin metraiatu. Herriaren isiltasunarekin Gernika berreraiki nahi izan dute. Egia gara, iragana garelako. Eta oroimen historikoa da etorkizuna. Suntsitutakotik berreraiki garelako, errautzetatik sua piztu delako, bombekin hil zituztenen oinordeak garelako. Bagarelako, etorkizuna direlako. Oroimenak bizirik dirau, Gernikarron istorioak egiten duelako herria eta herritarrek etorkizuneko Gernika. Gernika, oroimena, etorkizuna.